Gaur martxoak 6, Etxarri Aranatzen bildu gera, Oinarreko bazkide diren herriak, 2025ko egitasmoa edo egindakoari errepaso bat emateko eta 2025ko diru kontuak azaltzeko, bide batez 2026ko asmoak eta aurrekontua azaltzeko. Batzar orokorra probestu nahi izaten dugu, Oinarri elkartea osatzen dugun bazkide sustatzaile eta laguntzaileen arteko elkarrezagutzan sakontzeko eta sare mailako sentimendua sustatzeko. Gainera gaurkoan, Oinarrik hurrengo urteetarako eskuartean dituen lanildoak partekatu ditugu eta herrien beharrak jaso ditugu ahalik eta gehien egokitzeko euren beharretara. Gaurko eguna dantza batekin bukatu dugu, justo herri hezitzailearen nazioarteko egunari erreferentzia eginez. Azaroaren 30an herri bakoitzak bere dantza propioa eta jolasa kalera lelopean, jolasa kalera ateratzeko proposatu diegu, beraz hori aurtengo berrikuntza bat ere izan da.